Hiru egiak. Aramaioko gantza gauzoan, gurulariak elkartzen omen ziren. Gurulariak gorutan ibiltzen direnak dira, aria eta egiten, behin, bilera batetik irten da, gauez, argi gorrixka bat ikusi zuten basoaren erdian. Eta hasi ziren beraien artean eztabaidatzen, nor zeukan ausardia argia hartaraino ailegatzeko. Eta batzuk eta beste baietz, eta mutil gazte bat, antzen, eta honek esan zuen, bera joango zela argi hartaraino. Joan, da etorri. Eta aposto egin zuten. Baina, frogatzeko ailegatu zela, pinu adar bat ekarri behar zuen. Joan zen, gaztia, joan, eta ilunpetan, gerturatzen ari zela, somatzen hasi zen alako kiratxa. Usain, ustel usaina. Eta pentsatu zen, izango da hemen inguruan ardiren bat, edo animalin bat usteltzen, jarraitu zuen aurrera. Eta argia zegoen lekuan, somatu zuen itzal moduko bat. Gerturatzen hasi, eta japertan zegoela, ikusi zuen itzal ura zakurra handi bat zela. Eta kieto gelditu zen, eta japertan zegoela zakurrak hitz egin zion. Hei, nora hua! Eta begira, ni pinontatik adar bat hartzera nator. Ongi da, hartuko duk. Baina lehenengo, hiru egi esan behar dizkidak. Hiru egi berdaderoak, zalantzarik gabekoak, ze zalantza txikiena baldin baduka jata txikituko haute mentxe bertan. Eta tipo hasi zen, pentsatzen eta ikusten zuen zakurra eta nola argi gorria bere eztarri barruan hortin dilizka zegoen, eta urduri, eta, badakit, lehenengo egia. Gauarik, argiena, egunik ilunena, baino ilunagoa da. Eta, zakurra, bai, lehenengoa, orain, bigarrena, badakit, errekako urik gaziena, itxasoko urik gezena, baino gezagoa da. Zakurra, gelitu, pentsatzen, orain, hirugarren. Ara, nire bizitza guztian, eta 27 urte eta 3 hilabete ditut, ez dut zu bezalako zakurrik ikusi, eta ez da ikusiko ere. Eta orain, hartu pinoadar hori. Eta gazteak hartu zuen pinoadarra, eta aldegin baino lehen, zakurrak onela hitz egin zion. Ara, urrengorako gogoan hartu hau. Eguna, egunekoentzat da. Eta gaua, gauekontzat. Eta orain, eta mutila, joan zen, eta bere lagunen gana aiatzarra, hau da, diskusioa beti, eta utzi jazue. Eta bakoitza bere txera joan zen, gaztea bere txea llegatu, oean sartu zen, eta esaten dute, inoiz gehiago, etzela esnatu.